Ez dakite, norden oren zero. Ez dute matxik jan, urte zaharra agurtzeko. Bombilak eta argi indarra, erabat arrotzak zaizkien. Imaginatu gune batez, neska soineko luze urdina daroa soinean, kainetik kolore bereko kapa, bota moduko oinetako marroskak eta ilia ondo lotuta, txirikorda banatan, kopeta. Gauzak ikustea posible egiten duen zera hori litzateke argia. Lampara, bombilia, kandela, kriseilua, sua, izarra, iretargia, eguzkia. Eta bi, zera hori pertsona baten ezaugarritzat harturik ulertzen duguna. Arazoen aria sakonetik ulertzeko erraztasuna daukana, burutsua, adimentsua, zuhurra. Hori da. Zenbat informazio eskuartik, gauzan argixiaz gainera, eskola, beste eskola klase bat, hartzen guzan, ez da? Eta hizkuntza teknikoa, ez? Gainera. Eta gero hizkuntza tekniko, inok erakutzi badin, berak, zeinak erakutzi zen, ordurako, ba? Hori be, bai. Eskola erabiltzen zen. Bai. Inorreko bari, abando nintzen, 1800 da lorro eta malauko ideiaren hogeta bederatzia. Horora, iruro geita maika urte zituela. Eta bere izeneko parrokiako kanposantuan datza ehortzirik. Bere lanak bere izenez, sinatzeaz batera agerian utzi zuen bere izana. Lagatzen ditut, azaldu gabe beste izen asko. Hau bera gertatzen da belarretan. Nere Osaba jauna eta besteekin ere lehiatu edo dendatu naiz honelako izen azaldatze edo erdara usainen etimologietan. Hobe ezote da emakumea banaiz ere, igarotzea orduak honetan zer jantzi berri dan gora eta bera aitatzen baino. Ez dakit ba, ez dut astirik eduki alandan probateko. Baina atzo jontzan gauza polit bat pasatu jatan bila, epaitegi aurrean. Bizenta, altzatik batek batek. Zien eta da, bueltamon eta zin ikusteko, Maritxu, ez nahi duenak nalaba. Josepa, irrogi urte inguru badira, azken... Une hau, momentu hau, eta geu be, baga historia. Zelagaten dugu gugandik kanpo, guandik aparte lagaten dugu historia. Uste dugu beti beste batzuk indabela, baina geube baga historia. Eta geupe, oain artekoa astertzen eta berrosatzen dugun bitartean, geure datuekin, geure irudimenaz, eta geure emozioekin, oroitu duguna, irakur duguna, astertu duguna, dana, behatzen da, inkatzen da, orain arteko historia, eta horrekin egiten duguna da historia bezin. Kantak atalan ez dago, eta bueno, euskeratu egin dugu, eta nik irakurri egingo dizuet euskeraz. Vale, taldea da, Kataluniako pop talde bat, izena du Kontxita. Tonu serioa du itxasoko andra bat dakusat bestean, botilutxei begira Maria geistean. Ba, bai kontu horretaz ohartu zeharo, esan zuen tristunak akabo. Bi horri alde ditu, lau horri alde, bi horri, eta irakurriko dizuet aintzin solas horren, itzaurre horren azkeneko pasartea, azkeneko parrafoa, eta lehenengoa. Eta hor den horretan, lehenengo irakurriko dut azkena, eta gero denen. Emakumeak zer behar ditu, aulezia eta indarra. Emakumeak zer behar ditu, irri farra eta negarra. Ta Shilly, shilly.
baino ez mutu, beti